manifestazioek bere horretan jarraitzen dute iazko abenduan hasi, eta 2023ko martxora arte jendetsuenak izan badira ere, ordutik hainbat antolatu dira herrialdeko hiri nagusietan, nazioartean oihartzun handia izan dutenak bide nabar. Bero Satrustegi nazioarteko kazetariak azalduko digu zertan den auzia jarraia. Honen berri gainera nazioarteko ehunka komunikabidek eman zuten egoeraren larritasunagatik, polizia indarkeriak markatutako manifestazioak izan ziren. Datu ofizialen arabera 2022ko abendutik 77 hildako egon dira. Protestak Pedro Castilloren kargugabetzea salatzeko eta Dina Boluarte presidentearen dimisioa eskatzeko aldarriz bete ziren. Poliziak indarkeriaz erantzun ziren hauei. Duela 2 hilabete Dina Boluartek barkamena eskatu zuen kongresuan, barkamena eskatu zien hildakoen familiei eta zaurituak izan ziren herritar eta indar armatuetan lan egiten dutenei. Hitz horiek baina ez ziren nahikoa izan eta ordutik jendeak kaleak hartzen jarraitu. Berriki jakin dugu gainera Dina Boluarteren gobernuak kazetaritza lanari mugak jarri nahi dizkiola, adi jarraian Satrustegiren azalpenari. Kazetaritza lanari mugak jarri nahi dizkio beste behin, zigor kodea aldatu du protestei buruzko informazioa ematen eta errepresioa salatzen duten kazetariei delituak egozteko, guaika.p komunikabide alternatiboak aditzera eman duenez. Konstituzio batzordeak irizpena onartu du eta hala exekutiboari erraztasunak emanen zaizkio kazetaritza lana kriminalizatzeko. Batzordeak kazetariei leporatzen die komunikabideak erabili izana protesta violentoak antolatzeko, gainera istilu delitu gisa kalifikatuko luke protestei buruz informazioa ematen duten kazetarien lana. Honen aurrean, zuzenbide penalean aditu den Andi Carrionek adierazi du adierazpen askatasunaren kontrako atentatu baten aurrean gaudela. Antza, erabaki honekin kazetariak isiltzearekin alegia, manifestazio gutxiago antolatuko direla uste du gobernuak eta gutxika hauek ere isilduko direlakoan dago. Gauzak horrela erabakia ez dagoetan ondokoa izan da kazetarien erantzuna erne. Peruko kazetarien elkarte nazionalak argi adierazi du erabaki honen kontrako jarrera. Honek adierazpen askatasunari bakarrik ez, informazioa emateko eta informazioa eskuratzeko askatasunaren kontrako neurri bat dela salatzen dute. Eta naiz eta Peruko prentsa kontseiluak neurria onartu aurretik atzera botatzeko eskakizuna egin, kongresuan erabakia onartu da. Protestek bizirik jarraitzen dute, jendearen aldarrikapenak hortxe daude, eta orain kazetaritza lanaren kontrako erabaki honek hautsak gehiago harrotu dituela esan daiteke. Ikusteko dago, beraz, ze erantzun izanen duen honek horren egoera konplexua. Gauzak horrela iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Laster gara bueltan, albiste gehiagorekin. Hamaika telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Konstante batzuen biktima izango alnaiz bizitza osoan. Estimulu iraunkorretan egonkortutako nerbiok geldia zinan naiz. Kirala zainetan ezin egin norberak nahi duena. Burua galduta edukitzea jalan askatuta.
Kaixo, gu Amu Mataldea gara, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, Maldan Bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera. Dut kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez beteta daude. Gauden zibilizazio ontan, tantaka turismoaren txaku eskaparate. Ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe porno pakarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren tik-tak, soinua egunero entzuten jendearen pausu errepikakor. Ezberdintasunean sistema gaitu berdintzen, kale bazterretik nabil jendeari begira, begiak ari dira pantalla guztien birakira. Ikusten da aurpegietan bila gorputza, denok arropa berdina. Nondako nortasuna, non geratu da izaera hura. Gizartea Maldan Berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Nondako nortasuna, non geratu da izaera hura. Gizartea Maldan Berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Aurrera jarraitzen ingurua begiratzen, gaua egin dela argiak hasita itzaltzen. Komertzio txikiak itxi dira ta tabernara noa 10:00 kontzertua zen. Talaudenetan naizel, telonero bikainak baina ez da inorra gertu. Ze errespetu falta, urrengo enkanta, pogo erraldoi batean direnean elkarta. Egoismoan sartu naiz nire ideietan blai maiz dut. Pentsatu zeri ari naizen zai, mina ematen ditego era honek, besteak begiratuz ez naizala jekoteko gai. Banoa etxera korrika, oera bidean odika, pesimismoa gozi baino lehen berbiaraztera makina. Idazteko, saiakera berri bat, baina amaiera beti da berdin. Nondako nortasuna, non geratu da izaera hura. Gizartea Maldan Berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Nondako nortasuna, non geratu da izaera hura. Gizartea Maldan Berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Amabiterdiak pasata iritzi da eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko unea. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Jon Bernat Zubiria, EHUko irakaslea eta ekonomien aditua. Kaixo, Jon? Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, duela urtebeteko iragarpen ekonomiko txarrak ez dira bete, ezta? Hala ere ekonomiaren erreserbak agortzen joan dira, inflazioak eta interes tasek gero eta indar handiagoz gora egin dute, eta igoerak pilatzen joan dira, eta gero eta pisu handiagoa dute familien aurrekontuan. Egoera hau ikusita zein da egiten duzun analizia? Bueno, atzo Espainiako inek berrikusi deu 2021 eta 2022ko barne produktu gordinen datua, eta berrestu da aspaldin analistek esaten dutena, ez? Eskuinetik etorri dango Espainiako gobernuaren aurkako erasoaldi etengabeko erasoa izan dela datu faltsuen gaineko eraso bat, ez? Eta nahiko altuagoak izan dira berrikuspen horiek aurretik iragarritakoak, baino gaur bebai Eusko Jaurlaritzak datu berriak iragarri ditu, eta berez ikusten dena da Euskal Herriko ekonomia Espainiako ekonomiaren atzetik dauela, barne produktu gordinaren hazkundearen ikuspegitik 0,3–0,4 hamarreko gutxien. Kontu da inflazioa eta interestasen bilakaera ikusita, egoera larria da, hori igual gurean ez Europako beste lekuetan bezain larria, ez? Inflazioko datuaren aldea oso nabarmena da, Espainiako gobernuak egindako politikaren ondorioz, eta gero, interestasen Europako Banko Zentralek egindako politika piromanoaren ondorioz, garestitzean ari da kreditua, eta hori ondorio larriak egin alditu. Edo zeinean Donbaseko gerra dela eta ikusten duguna da egoera geopolitiko ez egonkorra,
oin badago polarizazio, nazioarteko polarizazioa, eta batzutan horrelako testu ingurutan ekonomia eta enplegua kaltetzen da, baina edo zeinean eurogunea badeko bere gaitasuna baita aurre egiteko horrelako egoerari, bai politika monetarioen bidez, eta baita lerrokatxe geopolitiko baten aldaketa sustatuz. Interestazak aipatu dituzu, izan ere Europako Banku Zentralak bere interestazak 10. aldiz jarraian igotzea erabaki du, ureguneko inflazioa geldiarazteko eta ekonomia gelditzen ari den arren, ezta? Hala ere aditu batzuk diote, neurri hori ez dela eraginkorra. Lagarde anderea badabil gasolina botaten zutean, eta berez, orain Alemaniako testuingurua ikusita, aurreikusi aldan politika monetario aldaketa bat, baina oraindik ere interestazak igotzen dabil. Interestazak igotzea, gogora dezagun, baditu bi ondorio nagusi. Bat da, kredituaren garestitzea, bai enpresa eta bai familientzako aurreko epeetan hartutako kredituen gaineko interesak igotzen direlako, interes variablekoak bereziki, eta gero bigarren ondorio bat deko baita ere, da euroa bera garestitzen dela. Euroa garestitzen da, interestaz altuagoak izan da, mundutik diru gehiago etortzen da, horrek euroa garestituz, hori kaltetzen du esportazioak. Gaur, Eusko Jaurlaritzak, Eustatek iragarritako datua, ikusten dago, azken hiruhilekoan Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako esportazioak 2,5 jaitsi direla, ez? Hau da, politika monetarioaren ondorioz, euroa garestitzea bada ona importazioetarako eta bada txarra esportazioetarako, eta kasu honetan euskal industria eta euskal sektore esportatzaileak kaltetzen ari dira nahiko nabarmen batean politika monetario oker honen ondorioz. Gainera batzuk diote, Europako Banku Zentralaren erabakiak langilei kalte egingo diela eta bitartean akziodunak aberastuko dituela eta datorren urteetan atzeraldirako bidea erraztuko duela. Ez dakit bat egiten duzu adierazpen horiekin? Bai, pandemia garaian Europar Banku Zentralak eta orokorrean Europar Batzordeak eta Europako agintariek egin dute norabide aldaketa edo salbuespen keynesiar epe bat, baldintzatu dira politika publikoak handitzea, osasun eta hezkuntzako gastuak handitu dira, Next Generation ez ondo banatutakoak, baina berez bai izan dela gastu handiagotzeko gaitasuna estatu eta baita gure kasuan erkidegoetan, baina edozeinean ikerketa nahikotsu egin dira jada frogatzeko gaur egun inflazioa etekinek sortutako inflazioa dela eta ez familien gastuen etekina. Hau da, politika monetarista hauek, garai neoliberalan ohikoak izan direnak, dira inflazioa lehenestea eta inflazioaren aurrean interestazak igotzea mugatzeko edo ekonomia otxitzeko, osteko. Zer gertatzen da, kasu honetan, ez da baliogarria, ze berez arazoa gaur egun izan da prezioen gorakada, kostuetatik etorri dana, eta batez be, zenbait enpresen salmenten igoerarekin, elikagaien prezioen igoerarekin, etxe bizitzan prezioen igoerarekin, eta bereziki energia kostuen igoerarekin. Hori, gehiagizko etekinak sortzen ditu, oligopolio batzuen etekinak mugatzeko politikak behar ditugu horreri aurreiteko, eta ez familia eta enpresa gehien, enpresa txiki eta ertainen kalterako den politika monetarista hauek edo interestazak igotzea. Berez, marko ideologiko okerra duen Europar Banku Zentrala, independentea dana, kasu honetan, gobernuetatik ezin da baldintzatu, haien politika independentea da, edo politikarekiko independentea dela esan like, eta horren eragina da, beraien lehentasuna inflazioa izatea, politika okerra ekartzen ditu, eta berriro ere, aro neoliberal luze honen fase berri batean sartzen gaituela. Elikagaiak aipatu dituzu, izan ere 2022an elikagaiak 15% igo ziren, eta aurten beste 10% igoko dira, eta batez ere lehorteak eta klimalaketak eragindako uztatzaren ondorioz, baina baita ere espekulazioen ondorioz, ezta? Bai, bada inflazioaren parte material erreal bat, kasu honetan, larrialdi klimatikoa, lehorteak, baldintza produktiboak direla eta elikagaia, oso oinarrizko eta beharrezko sektorea izan da,
gaur egun merkatuaren menpeko uraren banaketa txarra, ustiaketa, kasu honetan, latifundioen bidezko ustiaketa, edo transgenikoak, edo horrelako arazoak sortzen dituen eredu primario bat, kasu honetan, Euskal Herrian, Nafarroan eta Araban apurtxu bat, baina Bizkaian eta Gipuzkoan ja ez da geratzen kasi sektore primarioa, guzti zuntxitu da eta gaur egun oso eskasa da jarduera produktibo profesional hori, baina dozenean Europa mailan badeko dugu faktore produktibo material horiek lehorreteak, aldaketa klimatikoa, uraren gabezia eta banaketa injustua. Baina gero badago, ja merkatu faktore hutsak edo banaketa faktoreak direnak baita ere, oligopolio baten kontrolpean dauden sektore primario horiek, kasu honetan haragia, barazkiak, produktu primarioak, lekalak eta abar, horrek sortzen ditu salerosketaren joku horretan, espekulazio askatasun bat dauela Europa liberal honetan, eta horrek eragiten ditu, 5-6 talde erraldoiak kontrolatzen dituztela prezioak, eta badiktuzte kasu honetan, eskaria eta eskaintza joku hartan prezioak artifizialki igotzeko familia eta biztanleriaren gehiongaren kalterako. Eta hori badu erantzun politiko aukera argi eta garbi badala, prezio interbentzioa, merkatu erregulazioa, kasu honetan energiaren merkatuan ikusi duguna, adibidez, elikagaien merkatura ekartzea, eta ez egotea merkatu askatasuna, baizik eta danon onurako da merkatu erregulazio bat, adibidez, danon gutxieneko elikagai zazki bat bermatzeko prezio mugatze bat, edo baita ere prezioak eta tikaratago produktuen kalitatea eta tokikotasuna bermatzeko politikak. Elikagaien prezioak mugatzea aipatu duzu, baina gizarteari ere kezkara egiten dion beste kontu bat da murrizflazioa, izan ere gero eta ohikoagoa bihurtu da, produktu baten prezioa mantentzea ez da, baina produktu horren kopurua murriztea. Orduan, eta gainera askotan, produktu hori murrizterekin batera prezioak ere gora egiten du. Eta horren aurrean adibidez Parisko gobernuak iragarri du hori kontrolatzeko, jarduera hori kontrolatzeko azarotik aurrera mugak edo jarriko dituela eta adibidez etiketak jarriko dituela hori azaltzen. Izan ere, gero eta ohikoagoa bihurtu da izan iparraldean eta hegoaldean praktika hori, ezta? Bueno, batzutan Frantziako gobernua alderdi oso liberal baten gidaritzapean egon arren, bada gurea Euskal Herriko gobernua baino askoz erregulazionista edo erregulazio gaitasun, erregulazio ohitura askoz altuagoa da, klibaz ideologikoak Frantzian eta Euskal Herrian oso desberdinak direlako, ez? Kasu honetan, bai, Macron gobernuak iragartzen ditu neurriak erregulatoriak sarritan, pandemia garaian Amazon, por ejemplo, bere jarduera guztiz mugatua izan zuen gurean askatasun osoz garatu den bitartean, edo, kasu honetan, adibidez, sektore primarioa babesteko, edo aurreko puntuan aipatutako elikagaien sektorea nekazari txikiak eta kontsumitzaileak babesteko politikak hartzeko ohitura, ibilbide luzeko ohitura dago Frantzian. Gurean Euskal Herrian ez bezala, askoz liberalagoa da Euskal politika eta Espainiar politika, Frantziako politika baino. Edo zeinean gaur iragarritako neurri hori sakonean ezagutu ezarren, emoten dugu etiketajeari buruzko zeo zerren baitan etorriko dela, zuk aipatzen dozun hori prezio bat mantentzen dozu, baina kantitatea gutxitu, apurtxo bet, merkatu trampak egitea, eta berez, etiketajearen bidez, egoera batetik bestera aldatzen baduzu kantitatea edo prezioa, hori etiketa handien bidez iragarri behar izatea, kontsumitzaile egunerokotasunean erostera doan goazen biztanleok ez eukitzeko trampa horien, ez izateko trampa horien kalteak, ez izateko kalterik. Edo zeinean, etiketajetik aratago beharrezkoak dira erregulazio sakonago batzuk, kasu honetan, prezio erregulazioak beharrezkoak izan likelak, Europa liberal honetan zailak direnak, baina estatu batzuetan egiten ari direnak eta beharrezkoak direnak, hau da, mugatzea elikagaien prezioak gutxieneko oinarrizko saski bat egoteko denon eskura eta ez egoteko pobretxe igoerak eta familia askoren ile amaierako arazoak.
Leipatu duzu, ez? Familia gastuak izugarri igo dira, izan energiaren igoeragatik, edo elikagaien prezio igoeragatik, baina ez da gauza berdina gertatu diru sarrerekin, ezta? Adekonerren txostenak emandako azken datuen arabera adibidez, 2022an soldata 102 igo zen aurreko urtearekin alderatuta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta egia da, Nafarroan pizka bat gehiago igo zela, ez? 104,0 igoera horiek nola nahi ere, ez dute bizitzaren kostuaren gorakada konpentsatu. Bai, aro neoliberal luz honetan, badaroagu tartaren banaketa horretan, langileriaren atala gero eta murritzagoa izaten, ez? Lanpostuak gero eta kaskarragoak izaten dira, bere soldata basuagoko jarduera nagusiak izaten direnak zerbitzu, kalitate batzuko zerbitzuak, turismoa, aisialdiko jarduerak, monitoretzak, eta horrelako ostalaritza eta soldata basuko sektoreak izaten dira, eta, kaltegarriagoa da, larriagoa da egoera Bizkaian, Gipuzkoan, Bizkaian, Nafarroan eta iparralden baino. Kasu honetan, Bizkaia da, eta bereziki Bilbo, Euskal Herriko leku kaskarrena, soldaten jeitxieran ikuspegitik, pobreziaren gorakadarekin ikusita, eta sektore osaketa kaskarraren ikuspegitik. Edo zeinean, soldatak eguneratzeko garaia da, adibidez Espainiar politikan argiago da eztabaida Euskal politikan baino, kasu honetan gutxieneko soldatego da, pentsioak inflazioarekin bat eguneratu dira 8,3an, eta baita gutxieneko errentak, gude RGI edo Espainiako IMV-a, eguneratu dira inflaziotik gora. Orain bada garaia, bataz besteko soldatak eguneratzeko, eta kasu honetan hori egiteko tresna nagusia, sindikatuen indar korrelazioa sustatzea da, eta negoziazio kolektiborako aukerak sortzea, ez? Azken lan erreformak bermatu ditu negoziazio kolektiboaren berme sektorialak eta tokikan tokikoak ez egotea enpresarien nahiaren menpe, eta hori gauza ona da, baina berez hori garatzeko beharrezkoa da sektore mobilizazio dinamikak, unitarioak izatea eta baita soldataren eguneraketa duina lortzeko helburuarekin. Nik uste dut bide horretan daudela Euskal sindikatuek, bai batak zein besteak, bai abertzaleak zein ez abertzaleak, eta espero dugu dinamika horren ondorioa izatea, adibidez orain Volkswageneko konbenio kolektiboaren eguneraketaren negoziazioa azten da, edo kasu honetan konbenio sektorialeko borroka dinamikak abiatzen ari dira sektore publikoan, zein pribatuan. Orduan hori da soldatak eguneratzeko eta langileriaren gehiengoaren ez pobretzeko bide bakarra. Borroka sindikala eta negoziazioa, indar korrelazioaren ondoriozko negoziazioak. Eta langilez gabiltzala, lanaren munduko analizia egiten duzue lanaren ekonomia saioan, Bilbo Hiria Irratiak, El Salto Radiok, hor dagok eta argiak elkarlanean. Dagoeneko 100 saio egin dituzue, 100 baino gehiago okertzen ez baldin banaiz, nola joan dira 100 saio horiek? Apurtxo trampa egin gendun, ospatu gendun ungarren saioa berez 103 edo 104 zanean, baina oso pozik gaude, ondela ja 6 urte eta erdi hasi gendun Bilbo Hiria Irratia hor dago eta argiaren arteko elkarlan bat, gero El Salto Radio gehitu da baita ere, eta gero eta gehiago plataforma desberdinetatik bideratzen dugu gure saioa, eta gure idatzizko testuak hor dago El Salton argitaratzen. Lantaldea bebai berritzen joan gara, eta ospatxeko jai bat, edo saio berezi bat, zuzeneko saio berezi bat egin duen Euskal sindikatuekin kafean txokian, eta orain 7. denboraldia prestatzen gabiz, eta laster saio berriekin hasiko gara. Ikasturte berria hasi da, orduan ikasturte berria baita ere zuentzako, urritik aurrera imaginatzen dut ikasturte denboraldi berriaren saioak egongo direla entzungai, ezta? Normalean bi astean behin itzen dugu, prestatzen dugu apurtxu bat lantalde asambleario baten bidez, beti biziatzen dugu kanpo ekonomia eta langileen ikuspegitik egindako ekonomia parte hartzen duen herri mugimenduko jendea, edo unibertsitateko jende kritikoa, edo baita beste analistak, edo eragileak, eta beti egiten dugu baita argiako kasetariekin konexio bat, eta garai batean beste formatu batzuetatik gatoz, baina orain saio monografikoak egiten ditugu, orduan egun bakoitzean gai bat hartzen dugu eta ertz desberdinetatik aztertzen dugu.
Lanaren ekonomia saioan, behin baino gehiagotan, izpide izan duzue turistifikazioaren eragina, ezta? Eta gurean dakarren ondorioez gainera, tartean euskal erakundeek, aurtenik, urte honetan Frantziako turra sustatu dute, eta horrek lurraldea merkantilizatzeko eta munduko aberatzen esku usteko joera nabarmendu da, ezta? Bai, azken udaberrian tematu gara turismoaren inguruko gaiekin, 3-4 saio desberdin egin ditugu leku desberdinetatik gai hori aztertuz. Pentsatzen dugulako turismoa eta turistifikazioa badala euskal ekonomian eta bereziki Bilbo eta Donosti hiriburuen arazo oso larri bat, enplegu kaskarrak sortzen ditu, enpresariak baita ere autoesplotazio maila handiko ostalari, komertziante eta abarreko joera oso aldakorrak, sasoian sasoikoak, berez agian nabarmena da, politikarien aldetik makroekitaldiak eta horrelako turistifikazio joera sustatzen dela diru publiko asko hor gastatuz, baina gero inok ez du gure bere semea edo bere alaba izatea tabernaria betirako, nahiago dute ikastea eta beste lanpostu batzuetara jotzea. Orduan turistifikazioa baditu alde asko, baina Bilbon, ondo ezagutzen dugu, Guggenheim efektutik, zelako aldaketak egon diren, hemen ondoan egoten ziren ontziolak eta egoten ziren enpresa handiak eta egoten ziren lanpostu hon sindikalizatuak, desagertuen ziren, ez bakarrik Bilbon, ezkerraldean zelako eskeleto industrialak geratzen diren, azken ontziola bebai itxita oin dela gitxi izan eta, zer ipini dabe horren gainean, makroekitaldiak egiteko zentruak, bek bat, edo baita merkatalgune erraldoiak. Hau da, turismo eredu kaskartze horren baitan, turismoa erakartzea izan dela asko politikarien helburua eta helburu oker bat da. Berez, ez duelako ekonomia egonkor eta kalitatezko enpleguak sortzen. Orduan, pentsatzen dugu, importantea dela hori zaratzea, analizi eta datuen bidez. Makroekitaldiak gero eta gehiago dira gurean, Euskal Herrian, baita musika jaialdi handiak ere, eta horrek herri kulturaren merkantalizazioa dakar. Egin duen beste saio bat, Josu Zabala, Ertzainakeko kidea, Bilbo Hiria Irratiko langile ohia eta kolaboratzailea, berak esan zigun, baina, eta beti zauzie ekonomia eta enplegu eta kulturari buruz ez da zueño ez egiten. Eta berak eukin dugu gogoa kontatzeko zelan, Ertzainak egin ditun lau kontzertu handi horietan, zelako arazoak. Guk ikusita gendun, alabedik egindako elkarrizketa batean hor zegoela ezin egon bat bere aldetik, orduan apurtxu bete amua bota gendun, eta saio bat egin gendun han, eta gauza asko kontatzen ditu, nik orain ezin ditut danak hemen errepikatu, gainera batzuk oso itxusiak direnak, ez bakarrik ekonomikoki, enpresan aldetik, zelako kudeaketa, bankuekin eta kate handiekin, berikita baita politikarien aldetik, errekuperazio politiko gaitasun handia egondalako kontzertu haietan, Ertzainak beti borrokan, beti kontrakulturan, beti antagonismo erradikal batean kokatu dan talde bat, eta jende bat, derrepente, kultura mainstream, betiko agintariekin, danak etortzen dira, bere seme-alabekin, eta danak gara Ertzainak zale, kasu honetan, Ertzainak abestu duena. Eta edo zeinan, Ertzainan kasutik aratago, makroekitaldiek hori salatzeko bebai, ibilbide bat egin dugu baita hor dago aldizkarian, ez? Ez da personalizatu gaitik, baina ebiz lastur bezala, enpresa hondiek jasotzen ditu diru publiko asko, hau da, diru publikoa da neoliberalismoaren betiko kontua da. Diru publikoa esku pribatuatan jartzen da, eta zuk herri festetan edo gaztetxe batean edo ekitaldi alternatibo bateak ez dozu inolako laguntzarik, eta horrelako Mundaka Festival egin zan garaian bebai Mundakan adibidez, ez da bakarrik diru publiko oparo sornitzen dara, baizik eta baliabide publikoak, zerbitzu publiko jartzen dira debalde, kate irratik, telebista eta irrati publikoan EITB taldean debaldeko publizitatea jasotzen dabe, eta hori dana, azkenean, horrelako kultura hiperkontsumista, nahiko intrascendentea, egun bateko egoerakoa, nazioartera begira dauena euskal eta gure kultura begira dauena baino, eta hori salatzea bebai beharrezkoa da, kasu honetan, gure eredua beste kultura dalako, eta ez dinot bakarrik nirea, baizik eta euskal herriko joera, adibidez, herriko jaizetan, baita herri alternatiba, herriko eragileek sortutako kultura,
hori da lagundu beharko zan, eta horreri eskaini beharko zioten, ez bakarrik dirua, baizik eta baita erraztasun publikoak, permisuak, horiek egiteko erraztasunak, trafikoa, publizidadea, eta hori da bi kultura, bi ereduen arteko talka argita garbi dagoelako. Azken batean, turistifikazioak 11 albo ondorio ditu, eta beste eragin bat bada ere, Euskal Kostaldean dagona, ezta? Bai, horbe bai eskaini dugu beste saio bat, eta berez guk identifikatu dugu gendun gauza bat azken udal hauteskundeetan, Sopelatik Hondarribia arte, eskerreko gobernuak dira danak, Zarautz eta Donostik kenduta orduan, klaro, esan gendun, zer dago, eta hasi ginen, bai EH Bilduko programak, baita plataforma independente asko daudelako, baita EH Bildu eta Podemosen arteko horretan, eta oso turismoaren kritikoa, gazteak herrian bizi eta lan egin alizateko politika, Plentziako alkatearekin adibidez egon ginen, Aitor Garagarza lagunarekin, eta berak bebai nahiko analista da, ez bakarrik alkatea, baizik eta beti joera analitikoak eukin ditu, eta zelako politikak egin lehiken Euskal Kostaldean, Hondarribiatik, por ejemplo, dagoen plataforma bebai, etxe bizitza eta eskubide, tokiko biztalen eskubideen gaineko programa oso argita garbi aukin da, politika itxetik ekitera zaitasunak egon aldiren, baina edo zeinan gure aurrikuspena edo gure nahia izan leike Euskal Kostaldeko joera politiko berri honek sortzea Euskal Herri osoko aldaketa politikorako joera. Berez, eredu turistiko, kalitate basuko zerbitzu, makroekitaldi eta horrelako apurtxu bet herria saltzeko eta lanpostuak askartzeko joera hau bueltari emon behar datxo, eta horretarako behar da ez bakarrik ekonomikoki ehun produktibo berri bat sortu, baizik eta politikoki horreri bidea emoteko politika egitea. Eta bestelako adibide bat, Guggenheim Urdaibai bada, 20 milioi euro inbertuko dira, diru publikoa izango direna horiek, eta gainera talde ekologistek salatu dute proiektu horrek albondorioak izango dituela biosferan, ez da? Bai, lehen da bizi, herri plataforma nahiko anitza eta sendoa, haiek ja diotez direla ez da ekologistak, baizik eta lurraldearen defentsan edo herriaren defentsako plataforma bat, ekologiatik aratago doan borroka bat da eta izango da, baina bai, abia puntua ekologikoa da, Urdaibai biosfera, legez babestutako nazioarteko itunen gaineko proiektu txikitzaile bat aurkezten digu Eusko Alderdi Jeltzaleak. Kasu honetan, tokian tokiko borondaterik kontra eta tokiko politikari batzuen interesak ikutzen, baina edo zeinean, lehenengo gauza esan behar dena da, Guggenheim Urdaibai proiektua, oraindik ez duguna ikusi paper baten gainean, baina hitzekin, iragarpen egin bidez aurreikusten dena, ilegala izango dela, ez? Berez, ezin dela egin biosfera baten gainean horrelako eraikinik, horrelako azpiegiturarik, kasu honetan, kosta babesteko legeak, Urdaibai biosfera bera babesteko legeak, lurraldearen gaineko legeak, nazioarteko legeak, eta batez be, ingurumena babesteko legeak, ez dira atzera bueltatzekoak. Azuk babesten dozun ingurune natural bat, ezin dozu gero kendu babes hori, no? Eta, bueno, berez Gernikan eta Muruetan iragarri da museo horrek sortuko ditu arazo asko biztanleriarengan, adibidez, masifikazioa eta turistifikazioa, kasu honetan etxe bizitzaren presioaren gorakadak, eta gero, adibidez, beste gauza bat, uraren agentziak argi eta garbi esan zuen, egun batean agertu dana, eta gero inok ez du berbaiten, baina uraren arazoa dagoela bebai Busturialdean, ez dagoela ura Busturialdean, hainbeste jende berri hori erakartzeko, eta haien proiektua horretarako privatizatu zuten eskualdeko urpartxergoa, eta beraien proiektua da Zadorratik, Mungitik, ekartzea ura, kasu honetan, hotel berriak, jatetxe berriak eta turista berriei zerbitzu hori mona izateko. Orduan, bueno, desproposito bat da, eta ez pentsa erraza izango dutela, herri plataforma eta herri erantzun fuerte bat antolatzen ari da, eta, bueno, ez dira pasako. Bueno, Google denbora barik gelditu gara, baina gai asko hauen inguruan entzuteko edo ezagutzeko lanaren ekonomia saioa badugu, gainera
gainontzeko kapituluak eskuragarri daude online, okertzen ez bali manaiz. Hor usten dugu orduan, eskerrik asko Jon Bernat Zubiria gurekin izatagatik, eta beste batera arte. Eskerrik asko zuei, Hamaika Telebistako lagun guztiei, eta aurrengo batera arte. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldi nagusiarekin, eta gaurkoan gurekin izango dira Eneko Ander Romero eta Maialen Ferreira. Orain arte. Kaixo, Brigade Lokoa, Bergaratik, hurrengo bideoklipan izanagatik da, eta bertan historia zehar ahaztu dian emakume borrokalari guztientzat eskainita da. Abestia Iruñako Sound of Silence estudioan grabatu genuen, Julenekin, eta 3 amatxok ekoitzi ditu irudiak. Eta laster Hamaika Telebistako bizi musika saioan ikusgai jokiko zuen, beraz, anima ikustera. Venga, haupai! Ordu batak pasata iritsi da eguneko sasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira eta Eneko Ander Romero. Kaixo bioi? Kaixo.
Bueno, Euskara jarriko dugu erdigunean gaurkoan, izan ere, Madrilgo Kongresuko araudia aldatuta, Euskara, Katalana eta Galiziera, Aragonera, Aranera eta Asturiera entzun dira gaurtik aurrera. Bueno, nola hartu duzu zuek berria? Oso pasu garrantzitsua izan da, ez? Azkenean, ikusi dezuten, ez? Boxeko kide batzuk altzatu dira eta fanindia. Hortaz, albiste bi onak. Baina egia da, ez? Espainiako aberastasun linguistikoaren froga badala, ez? Eta nire ustez, aitzakia edo azkeneko 20 urtetan erabili duten aitzaki izan dela Kongresuaren reglamentuak edo konstituzioa aldatu beharko zala hau lortzeko, eta hori ez da egia, ez? Eta frogatu danez, bakarrik borondate politikoa behartzen, eta heldu da, berandu, baina bintzat heldu da, ez? Hortaz, albiste hona izan da. Nik uste dut, orokorrean borondate politiko kontuak izaten dira. Eta askotan reglamenduak eta inkluso konstituzioa arau desberdinak jartzen dira mai gainean, batetek egiten zuen, berak esaten zuen, nigatik egingo genuke, baina ezin da, eta ikusi da, ganera kostu oso txiki batekin konparatuta beste gauza batzuekin, egin zela. Pausu polita, baina bere kontraesanak sortzen dituena orokorrean estatu egituran, eta lurraldetasunaren hain garrantzitsuaren gaiaren baitan. Euskara entzun dugu Madrilgo Kongresuan, hala ere ostegunean legez tramitatuko da, bideo bat ikusiko dugu eta helduko diogu berriro gaiari. Ikusi dugu, ezta? Kontua da, hori, EAJ-ko eta EH Bilduko ordezkariek adiez dute batzutan euskaraz egingo dutela, baina beste batzutan gazteleraz Nafarroko gobernuan edo lege jaurlaritzan egiten duten bezala, ezta? Baina aldiz RC-ek, Junts eta BNG-ek esan dute soilik katalanera hitz egingo dutela. Bintzat, garrantzitsua da aukera izatea, ez? Eta gero erabakiak, erabaki ez, eta eurak jakingo dute zer egin, baina egia da, Euskara erdigunean erakunde ezberdinetan, ez? Hemen Espainiako Kongresuan, baina baita ere, saiakera bat izan da gaur Europako Batasunean, ez? Saiatu dira behintzat debatea sortzen, ez? Gero ikusi izan dugu, ez? Oso saia dela bertan, hizkuntza hauek entzutea, ez, eta erabiltzea, ez, baina behintzat saiakera bat egon da, ez, eta hortaz, ikusten da, ez, batzuek esaten zuten kristoneko dirutza dela, ez, egia da 12 itzultzaile jarriko dituztela, 450 pinganillo, eta guztira kostua izan da 454.000 eurokoa, ez, zerbait da, baina azkenean prozesu bat izan da eta garrantzitsua, ez? Azkenean, Espainiak ez dauko bakarrik hizkuntz bakarra ofiziala, ez? Eta besteak daz, eta mai gainean jartzea oso garrantzitsua da. Azkenean, inbertsio publikoa, baina hainbatean edo gure eskubideak bermatzen dira horrela, ez da? Azkenean, hitz egiten denean diruaren inguruan eta neurri hauen kostun inguruan gure etortzen zait, hauteskundeak deitzen direnean ean norbaitek izaten dagoen, baina hauteskunde batzuk deitza supergarestia da. Eta entzute ditugu, hori da itzaki bat adibidez monarkia zale batzuen aldetik, ez monarkia merkeagoa da, igual ez da diru kontu bat, baizik eta ganera, esan zenbat diren 400.000 euro Espainiako aurrekontuetan, ez da ezer, ez da diru kontu bat, da eskubide kontu bat. BNG eta Juntsen erabakia eta EH Bildu eta PNV-renak ulergarriak dira, errealitate linguistikoak oso desberdinak dira Galizan eta Katalunia eta Euskal Herrian,
Nik uste dut aurrerapauso bezala importantea dela. Tamalez, aurrerapauso hau etorri da, edo pauso hau etorri da, erabaki politiko elektoral batengatik, kasi, eta hori errealitate bat da. Baina hori ez da zertan txarra izan behar berez, horrek esan nahi du nolabait estatuko beste nazioek indarra irabazten ari galera eta estatu mailako politikagintzan ere beste protagonismo bat daukagula eta beste prioritate batzuk daukagula. Eta da, benetan, gure hizkuntzak erdigunera ekartza eta gure hizkuntzaren erabileran nolabaiteko pausu firme bat emotea. Gero, zuk lehen aipatu duzu, ez? Ikusi ditugula, Amabitan haziren bilkuran, Voxeko kideak bilkuratik alde egiten, eta horrez gain, PPek adibidez, argi utzi du, beraiek ez dutela euskaraz edo beste hizkuntza batean egingo, soilik gazteleraz egingo dutela, eta UPNek berdina adierazi du. Eskuinaren jarrera hori nola baloratzen dugu? Borja Sémperra adierazi dau, ez dauela egingo El Canelo, edo Lerdoarena ez dauela egingo, baina nire ustez, ez dakit zelan somatu duten, justo hitz hauek euren artean, bai PPko kideen artean, ze Mikel Lezama adibidez, saiatu zen bere kanpaina osoan euskaraz azaltzen eta pauso hori ematen, edo Laura Garrido Nork, asko ikasi dau, edo saiakera behintzat egin dau euskaraz ikasten, hortaz, PPko kide bat, bai, euskalduna, edo, euskalduna ez, baina euskadin bizi izandakoa, edo hemen jaio izandakoa ez, holan agertzea, ez dakit, eurentzat zenolako postura izan da, baina, hemen bai pasau da Eusko Parlamentuan, bada kide batzuk, non pinganilloak endu dute, eta ez dutela euskarako itzulpena entzun nahi, eserderara ez, euskaraz hitz egiten danian, Hortaz, euren postura, ulertzen da, eurak badakite hemen aberastausun linguistiko badauela, eta ez duten nahi hori begiratu, eta ez duten nahi hori onartu. Hortaz, nire ustez, bai eurak maitatu edo esaten duten, maitatu duten Espainia horren kanpotik da. Ze Espainia, hau da, bebai, bere justo hizkuntz guztiekin eta bere aberastasunarekin. Sorpresa izango litzateke kontrakoa. Batean UPNeko ordezkariak esatea berak euskaraz hitz egingo duela. Hori litzateke sorpresa, edo Voxen entzutea gogoraztearren Eusko Legebiltzarrean Voxeko diputatuak, parlamentariak, euskaraz daki da, euskaraz mintzatzeko gai da, baina ez du egiten autu politiko bat dela eta. Ez dut uste bez, Alderdi Sozialistan euskarazko entzungo dugunik, tamalez, sorpresa bat izango litzateke, sorpresa positibo bat izango litzateke, baina ez dut uste bai PPen bai zuen neurri hau, benetan neurri efektiboa izango efektiboa, edo benetan horretan sinisten duten. Nik uste dut dala performance politiko gutza. Alde batetik zuek bere espainolismo berritu hau edo Espainia proiektu politiko gisa aurkezten danean, nun euskara, katalana eta galegoa ere saltzen dan, apunte bat egiterren, euskara eta katalanak ez dira Espainiako hizkuntzak, dira Euskal Herriko eta herrialde katalanetako hizkuntzak, Espainiatik haratago joaten direnak, baina, nolabait performance hori egiten dute, bere proiektu politiko berritu honetan, saltu bardalako. Eta PPren kasuan berdina, askotan Valentzian berezik entzuten da, Valentziaren defentsa bai baina etxean. Hau da, defentsa sui generis bat. Gaur gertatu dana kongresuan, espero zan, eta segurenik da aurrerago ere ikusiko ditugun, performance txikitzu horiek. Madriletik Bruselara joko dugu orain, izan ere, euskera, Europan ate joka dago, egia da gaurko egunean, azkenean ez dela bozketa hori egin, baina, urratz bat eman duela euskarak adierazi du adibidez kontseiluak, bideo bat ikusiko dugu eta orain helduko diogu gaiari. El multilingüismo es uno de los objetivos y de los valores de
la Unión Europea, y así lo señala el artículo 3 de los tratados, que indica que debe promoverse y protegerse. Basque Country. Euskara milaka jenderen hizkuntza, Europan ofizial izatea urrats bat litzateke gure oinarrizko eskubideak, gure giza eskubideak aipatu ditu. Elsak horiek betetzeko eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko. Bide bat dela euskaldunok gure lurraldean, Euskal Herrian bizi dugun egoera zuzentzeko. Izan ere, euskara ofiziala Euskal Herriko zati batean baino ez da. Eta ofiziala den eremuan ere, ofizialtasun hori oso prekarioa da. Beti dagoelako Espainiako estatuko muineko instituzioen erabakien menpe. Azkenean bosketarik ez da egin, tartean Suediak eta Finlandiak uharbidez informazio gehiago eskatu dute. Eta azkenean hor badau kontuaz, hau onartzeak ekarriko du edo agian beldur dira, ezta, beste hizkuntza gutxitu batzuk onartzea ere. Bai, hori da, egia... Azkenean normala izango litzateke ez, zergaitik ez. Baina badaz beste hizkuntza ez dakit gutxituak direnak, baina ez direla hain ezagunak, bintzat adibidez maltesa eta entzuten da, edo entzun daiteke ez. Hortaz, nik ez dut ulertzen zergaitik euskara, katalana, galegoa eta bestiak ez diren entzuten, ez? Eurak esaten dute, ez, Finlandiak eta Suediak aipatu dute kostu handia suposatuko duela, Espainiako gobernuak esan dau kostu horiek kubrituko ditxula, hortaz ez dakite non dagoen arazoa, eta behar bada teknikoki edo proposamenak behar bada edo dokumentuak igual saiesten dituela, ez? Baina, nire ustez, eurak instituzio kristonekoa da eta aukiko dute, ez? Gero badago, geroz eta aurreratua dagoen adimen artifizial bat, ez? Eta itzulpen gintzan, kristoneko pasuak ematen ari dira, hortaz ez dakit zen nolako zailtasunak aurkitzen dituzten, ez? Baina nire ustez, hemen gertatu moduan, edo Espainian gertatzen den moduan, ez? Voluntat falta somatzen da, ez? Eta borondatea ez daukie, hortaz, behar badazuk esan duen moduan, ez agiara, igual beldurra daukie edo behintzat bastute nahi gauzak aldatu eta ez badute nahi bastute egingo. Adibidez, atzoko egunean entzuten genuen finantzak eta arazoak edo kontuiek kezka sortzen zitzaiela, baina Sánchezek iragarri zuen bere gain hartuko zuela kostu hori, orduan finantzak eta arazo horiek edo argituta orain juridikoak eta azterketa juridikoak eta praktikoak nahi dituzte. Europar Batasuna ez da leku hori nun debate kosmopolitak eta internazionalak emoten diren, eta Europar Batasunaren realitatea barne politikatik abiatzen da, eta barne politikan amaitzen da. Hori ezin dugu, ez da klub internazional txatxiguai bat, baizik eta da leku bat, nun barne arazoak eta barne konplexutasunak ere kudeatzen diren ez da, eta hori da Finlandia eta Suediaren arazoa, eta Frantziaren balizko arazoa, eta beste askoren balizko arazoa. Ezin dizkiogu gure buruari trampak egin. Eta hori da arazoa. Arazoa da samiera segurenik, eta ez da 200.000, 300.000 edo milioi bat euroko kostu soil bat hori. Argi izan behar dugu hazikeratik. Eta gainera, Espainiako gobernuak esan duenean, bere gain hartuko duela kostu, insisto, infimo hori. Azkenean aurrekontuetan ez da diru asko. Arrisku bat dago, eta Alvarezek, Espainiako kanpo ministroak ere aurrera planteatu du, euskara eta galegoari dagokionez. Galegoari dagokionez pizkat ezberdina da bere harremana portugesarekin, beraz bereziki euskarak badauka arrisku bat, eta da arrisku kuantitatibo bat. Hau da, katalanak 10 milioi pertsonek hitz egiten dute. 10 milioi pertsonek hitz egiten dute baita ere suediera. Hau da, kuantitatiboki jende kopuruari dagokionez jende oso antzekoa da. Euskararen kasua desberdina da. Euskara egia da
milaka pertsonak hitz egite dutela dugula gure egunerokotasunean, baina herri askoz txikiago bat gara. Eta Alvarezek berak esan du, bueno, hasiko dugu katalanetik, eta ikusiko dugu nola besteek aurrera egiten duten. Hori kontuan hartu behar dugu Euskal Herritik, ikusi baino ez dago, ikusi behar dugu, adibidez, katalanek zer nolako kanpaina internazionala egiten ari diren, Pep Guardiolarekin, beste jende batzuekin horren inguruan. Nik uste dut Euskal Herrian eta Euskalgintzan horretan pilak jarri behar ditugu, zera Euskalen Kontseilua Bruselan egotea pausu bat da eta hildo bat markatu aldu, baina horretan insistitu behar dugu. Gure nazioarteko kontaktuak indarrak jartzen, presio maila desberdinak egiten hori soft diplomasi hori garatzen eta barze bestela karrera hontan, handien karrera hontan, atzean geratzeko arriskoa badaukagu. Duenagian, aipatu duzu ez, errezago edo bidea errazagoa badu katalenak euskarak baino, ikusteke dago ze gertatzen den horretan, baina argi dago, garrantzi simbolikoaz eta prestigioaz zarago, eragin onura realak izango lituzkela, izan ekonomian, zuzen bidean, eta kultura esparruetan ere posible ikusten duzu Europar Batasunak horien hartzea, azkenean aho batez onartu behar dute, badakigu Frantziaren nahia zein den adibidez? Oso zaila izango da, ez? Baina, arrazoia daukozu, azkenean behar bada Katalaniak figura mediatiko asko ditu, non erreztasun osoz eta era internazional baten katalana erabiltzen duten, ez? Pep Guardiola futbolaren munduan, Piqué bebai entzun dutzeu askotan, eta behar bada, hemen, bada sektore batzuk oso mediatikoak ez direnak ausartzen, edo ez dutena nahi, behar bada politikazio edo politika tuta dagoelako, ez? Gure hizkuntza ez, eta ez dira ausartzen. Adibidez ikusi izan dugu gaur ez, atzo Atletiko klubekuak, ez, Espainiako bandera ez azaltzen, baina gero eurak badakite euskeraz, hitz egiten dute euskeraz, ez, azkenean, behar bada igual figura mediatikoak gure hizkuntza erabiltzen baldin badut, era publiko batean, edo behar bada gehiago normalizatuko zen. Gero batzuetek esaten dute, ez euskera oso zaila dela, eta alemana ez, eta jentiak hitz egiten dago alemanez lasaitasun osoz, ez? Edo txinos. Ez dakit, behar bada, borondatea bai ez dau, eta horregatik zaila da ez euskara mapan kokatzia, baina, bueno, aleginak egiten dira, ez, eta bai pauseak ematen dira. Baina egia da, Euskal Kontseiluko kideak izan dago moduan, ez, euskara egoera prekario baten dago, eta hori ezin dugu ez estatu. Berebiziko garrantzia dauka euskarak hartzea protagonismoa leku guztietan Europar Batasunean ere, zaila izan arren nik uste dut aukera daudela, segun eta nolako presioak egiten dituen Espainia herrialde desberdinetan, ez da izango kostu handi bat, da, insisto, borondate politiko kontu bat, baina euskalgintza aktibatu behar gara, diaspora bidez, mugimendu eta instituzio desberdinak horren aldeko lobiak, presioak, ekintza politikoak aurrera emateko. Nik uste dut, masa kritiko nahikoa dagola, gainera, orain dekogu manifestazio bat azaroren azikeran, ez decir, aurrera pausoak emona ditugu eta bide bate egin alda ea hori indartzeko aukera dekogun. Gainera, egun 24 hizkuntza ofizial laude Europar Batasunean, azkena 2022an bihurtu zen hizkuntza ofiziala Irlandako gaelikoa hain zuzen. Orduan, agian aukerak badaude epe laburrera bihurtzea. Bai, baina gero, antza denez, Irlanda, Euskara, Katalania eta Galegoa ofizialki Europar Batasunean erabiltzaren aurka dago. Hortaz ez dut ulertzen zergaitik, ez? Zuek ja lortu duzutenean zuen eskubideak ja beste herri txiki edo ezagite txikia garen, baina beste herriei ez dut zezu laguntzen, ez dakit, pixka bat, txartu iruditzen zaitez, eta gero bai, behar bada, Euskaldunok edo Euskal Herriak ez bere hizkuntza txikitzat hartzea arazoa da, ez? Eta ez dakit, zeinek ezaten hau, ez dakit, lengua minoritaria danik
Zergaitik, bai egia da, ez? Katalania baino pertsona gutxiago hitz egiten duela, baina horrek ez dio pisurik kentzen, edo bintzat ez zen zergaitik bere pisua kendu behar, ez? Herri bada eta bere hizkuntza dauko hortaz. Irlanda zitzegin da, baina ikusten badugu dau patroi bat, eta patroia osaria da zeinek dekon estatu bat atzean. Eta euskarak badauka estatu bat atzean, edo badauka performance politiko bat atzean. Hori da gakoa. Orain beste gai bati helduko diogu, izan ere Bizkaiko Ostalaritzak greba egingo du berriro. Bizkaiko Ostalaritza elkartearen inmobilismoa ikusita, ELA, LAB, Komisio Obreras eta UGT sindikatuek grebara jotzea erabaki dute, eta gaiari heltzeko pantailaren beste alboan dugu Iñigo Alonso, LABeko kidea. Kaixo, Iñigo. Kaixo. Bueno, salatu duzu, ez? Negoziazio maila blokeatuta dagoela oraindik, ezta? Eta Bizkaiko Ostalaritza elkartearen inmobilismoan ere ohartarazi duzue. Zein da egoera? Bai, bereziki greba egoera honek dakarren kontua da patronalak izaten ari den jarrera langileengan. Esan behar da, sindikatuok izan dugula kriston pazientzia eta ulertzeko gai izan gara bizi izan duten egoera bereziak sektorean, izan ere joan den urtearen apirilera arte ez zitzaion ekin behar bezala negoziazioari, usten genuelako hainbat limitazio zirautelako, baina hortik aurrera patronalak ez du bere postura ezer aldatu, eta uste dugu egoera bestelakoa dela. Izan ere, joan den urtean, Bizkaia ari gara, 2019ko datuak gainditu egin ziren. Pernoktazioak 2019an baino gehiago izan ziren, eta datuak esaten dute nolabait ostalaritza bere bidera bueltatu dela, eta ikusten dugu nola irabazteko marginak handitu izan dituzte garai honetan. Adibidez, 2020tik hitzarmen barik gaudela, prezioak ostalaritzan 24% egin dute gora. IPC-ak baino, KPI-a baino askoz ere gehiago. Gainera, joan den urteko testu inguruan, bai patronalak botatzen zuela nola energia kontsumoak, bai jatekoak nola gora egiten zuten, eta hori erreperkutitu behar zuten. Bueno, esan beharra dago kosteak igo direla 6aren inguruan, 5,9, baina prezioen igoera 9,3 izan da. Eta hori, aintzat hartuz, soldatak ez direla 0 igo. Beraz, kontu argia da, eta gure ustetan langileen kontura irabazi marginak handitzen dauz. Irabaziak handitu dira, baina bitartean langileen soldatak ez dira igo, 2020tik berdin jarraitzen baldin baitute soldatek, hitzarmen propioa nahi duzue, eta patronalak bitartean ez du hori negoziatu nahi. Gainera egoera oso kezkagarria da, gehienak kontratu prekarioak dituzte, eta lanaldi partziala duten emakumeak dira, ezta? Bai, a ber, igual hemen nahaztu egiten da, ostalaritzak berez badauka bere hitzarmen propioa. Guk hemen esaten genuen 2020 horretan, negoziazioa zen momentutan, kolektibitateko azpisektore hori, hau da, residentzietan, ikastetxeetan, ospitaletan, baskaria prestatzen duten kolektibo horiek, hitzarmen propioa behar zutela. Izan ere, estatu mailan badago ostalaritzako akordio markoa eta kolektibitateko hitzarmena. Bereizketa hori gurera ekartzea eskatzen genuen. Izan ere, gestio zuzena edo jaurlaritzatik eraturritako kontratuak beste hitzarmen badaukate eta kolektibitatentzako da. Claro, ikusten baldin badugu zein den sektore hau osatzen duten emakumeak, esan bezala, emakumeak dira, eta kriston partzialtasuna daukatenak, hau da, egunean, ordu bat,
2-3 lan egiten dituztenak, eta euren arazoak eta espezifidadeak, bai uste dugu asko sobe bideratutak izango zirela euren hitzarmen propioan. Beren Laurako, 11-rako eta 12-rako grebara deitu duzue, salatzen duzuenez, patronalekin negoziazioa blokatuta dago. Ez dakit gaurtik greba deialdiak izan arte, beste negoziazio mahai bat edo izango duzuen? Espero bai, laben partik planteatu dugu, orain helare zeitu da nahin bat batu mai gaineratzeko aukera baliatu behar dugula eta maila berriz deutu, baina testu inguruan jartzeangatik martxotik ez gara biltzen patronalarekin. Eta ordutik ona izan dira hainbat greba egun eta hainbat mobilizazio grebarik eskatu ez dutenak. Alderatuz Gipuzkoa edo Araban gertatutakoarekin, esan behar dugu Gipuzkoan 12 urteren ostean egun batetik bestera, hilabete bateko negoziazioan sinatu izan dutela, KPI-a berreskuratuz, eta Araban aldiz, bakarrik mobilizazio bat deitzearekin, mobilizazio hau ez da gauzatu, ze patronalak deitu ditu, eta KPI-a jarri du mai gainean. Beraz, alderaketa hori eta testuinguru ekonomikoa berdina izanik, uste dugu hemen dolu ikaragarrekin ari dela Bizkaiko ostalaritza. Adi egongo gara beraz, eskerrik asko Inigo Alonso Labeko kidea gurekin izatagatik. Zuei interesagatik. Entzun dugu, ez da? Nola badibidez, Bizkai, Gipuzkoan eta Araban asko errazagoa izan den hitzarmen horiek berritzea edo, baina Bizkaiko egoera guztiz bestelakoa da. Bai, ezkenen, patronalak badaki, ostalaritza mundua dela mundu oso atomizatu bat. Nun, prekarietatea baino, atzetik dago, kontratu faltsuak direnak modu zuzenean, diru beltz handia, konbenioren azpitik, edo konbenioak markatzen duen azpitik kobratzen diren soldatak, eta bar handi bat. Eta nik uste dut, hori kontuan izan behar dugula, lan atomizatu horietan, oso zaila dela patronala presionatzea. Beraz, patronala oso lase sentitzen da. Igual, Gipuzkoan oihartzun sozialagoa edo Gasteizen bereziki populazioa dagoelako askoz ere batuagoa, oihartzun sozial handiagoa izan du edo presio hori sentitu du, baina Bizkaian ez da geltatu tamalez. Eta galdetzen diogunean gure buruari edo bereziki lehendakaritzatik entzuten danean zergatik daude hainbeste greba, agian dira gauza horrengatik egon altzerako 6 hilabete negoziazio mahai bat deitu barik langileak bitartean urteetan zehar eroste ahalmena galtzen duen bitartean. Zaila da, eta zaila da horrako sektoretan grebak deitzea eta negoziatzea, baina egoera tamalgarria da, oso sangrantea da, eta nik uste dut nolabait erantzun bat espero beharko genukela patronalen aldetik, ezta? Gainera badakigu, ezaguna da ostalaritzako lanbaldintzak ez direla hoberenak, eta aipatu du Inigok, ezta? Nola enpresek irabaziak metatzen dituzten bitartean, 2020tik langileek ez dutela izan soldata igorarik eta KPI-ak 12% gora egin du. Eta gero ikusi behar da, zeintzuk daz justo enpresa horien atzetik, ez? Nire ustez ez di irabaziak hartzen edo, irabazten dituztenak, ez diela taberna txiki bat duten familia bat edo ez dakit jatetxe bat, baizik eta zenbat enpresa ari die bai hiriko eta bai herri batzutako taberna pila bat erosten, eta bere langileen baldintzak urratzen, eta hori geroz eta gehiago ikusten ari da gara, hemen bertan Bilbon, kaldetatik faten bazare, ikusten da, zenbat betiko negozioak kentzen ari diela, eta bere ordez, jartzen kapitalismo basati baten frankizia bat, eta alako tabernak, eta alako jatetxeak, eta nire ustez hori kalte handia egiten diela hiriei, eta baita gizarte osoari ere, azkenean ikusten da zen nolako kontsumoa egiten duten, eta zen nolako baldintzak dituzten euren langileak.
Azkenean, kate handiak gero eta gehiago dira, adibidez, hemen Bilbon, eta horrek zuzenean langileak prekarizatzea dakar. Azkenean, patronalak dauka aukera gehiago, eta langileek gero eta aukera gutxiago, eta gaineraz dira zuek frankiziak igual oso bizualak izaten direla, eta oso harin identifikatzen ditugu. Bilboko Alde Zaharrean, gero eta gehiago taberna guztiak dira fondo gutxi batzuen jabegoak. Eta hori ez dakigu, guk ikusten ditugu tabernak, eta bakoitzak dauka bere izena, eta bakoitzak baditu bere langileak, baina atzean dagoena da enpresa bakarra edo enpresa gutxi batzuk. Eta hori bereziki Alde Zaharretan, orokorretan geltatzen ari da, bai Gasteizen, bai Donostin, Gitzienez, bai Bilbon, baina Bilboko Alde Zaharrean da oso nabaria. Bueno, nabaria ez dakizu, baina beltakoa baldin bazara eta jabeak edo aurreko jabeak eta langileak ezagutzen badituzu, esango dizute. Eta horiek dira tapoi hori egiten ari direnak. Ez gabiz hitz egiten zure auzoko tabernariaren inguruan hor ere baldintzak segurenik hobeto behar direla. Hori argi utzi behar da. Baina da, patronala zati garenean da, benetan fondo batzuen inguruan ari direna bere tekinak irabazten inigok esan bezala, langileen soldatak taponatzen. Eta hori larria da, ze gainera gero eta sektore oso handi bat dela. Hau da, jende asko bizi da hortatik, eta bestetik, zenbat diru publiko modu zuzenean eta ez zuzenean doa bideratuta ostalaritzara. Zegoratu behar dugu, ostalaritzaren egoera, diru laguntzak eta orokorrean espazio publikoaren erabilera, errestasun fiskalak eta bar berezikiko bidaren ostean kontuan hartzen badugu, politika industrial izango bazin bezala, sektore oso mimatua da. Ez da sektore zigortu bat. Eta hori, jakin behar dugu. Eta gizarteak bere instituzioen bidez, ari bagara, norabiteko, hainbat errestasun batzuk emoten, horretzen dugulako, ekarpen sozial bat egiten dutela baita ere, patronal horrek, igual beste zerbait ere eman behar du bueltan, eta beste zerbait hori da lan baldintza duin batzuk. Behar bada, aprobetxatzen die, patronalak ez, justo, langile despolitizatuak da zela, ez? Azkenean zen nolako pertsonak egiten dutelan ostalaritzan migranteak, ez? Askok paperik gabe, ez? Era irregular batean, eta horretaz aprobetxatzen dira bai enpresari askok, ez? Eta gero, igual pertsonak, ez dakit, ikasketarik gabekoak, edo behar bada bere ikasi duten sektorean ez dutenak lana topatzen, edo pertsona gazteak, ez? Euren lehengo soldata hortara jasotzen dute, ez? Eta euren egoera, behar bada oso larria da, greba bat antolatzeko, edo kalera urtzetzeko, edo bere jefiai esateko aizu, ondo ordaindu edo nire eskubideak hauek dira, ez? Eta hori, sektore batzutan, hori gertatzen da, ez? Ez diela ausartzen, euren egoera ez dela honena. Bestelako gai bati helduko diogu orain, politikari, azkenean gure egunerokoan dago, batetik, Espainiako gobernuko investidura, eta, gero baita ere baditugu, Jaurlaritzako hauteskundeak edo ateioka edo ikasturtenetan izango dira, badakigu. Astebete barru Feijóoren investidura izango da, eta zantzu guztien arabera, ez da aurrera aterako, hala ere ez dakitzuek nola ikusten duzuen egoera, Feijóoren investidura ez, baina Sánchezek aukerak baditu. Lehen aipatu dugu zenbat kostatzen zaigun euskara eta katalana eta galegoa hitz egitea, baina zenbat kostatzen zaigu Feijóoren astrakanada hau, ezta? Epe laburrean, Feijóo ez da izango presidentea. Hori argi izan behar dugu. Pedro Sánchez izango da presidentea? Feijóok baina aukera gehiago ditu. Seguru gaude izango dela presidentea, epe laburrean hau da, eurrengo sesinuetan, ez dakigu. Baina badakiguna da, momentu honetan Feijóok ez dituela, insisto, bete esaten du berdina, ez dakigu, Espainia da, eta batean agertu alda hor tamaiazo arraro bat, pare bat boska mugitzea hortik, eta pum, batean, baina errealitate parlamentarioari arreta jarriz, ez da izango presidentea. Interesgarria izango da zer nolako diskurtze egiten dauen eta zer nolako estrategia politiko hartzen duen. Hau da, zer erabakiko du?
Zentroa, eta hau datuen bidez egingo da, ez du egingo zera gauzaz. Zentroa mugituko da edo saiatuko da mugitzen PSOEren deskontento batzuen bozkak hartzeko, hori egin dezake Ayuso atzetik eukin da. Edo erabakiko du Vox jatea eta orduan ez kumara joango da. Nik uste dut hori dela atarako dugun gauzarik interesgarriena sesio hauetan. Bai, baliteke ez, azkenean badaz PSOEko kide batzuk ez, bai nagusiak dienak edo urte asko historikoak izan dienak, nahi izan dute edo behintzat, jarri dira esan dute babestuko dutela PP eta PSOEren arteko akordio bat, holan ez, baina nire ustez ez hori ez da aurrera atarako ez, eta beste aldian Feijóok bebai saiatu da, ez? Euren babesa lortzen EAJarekin, ez? Ni bebai, pentsetan, hauen behar bada konbentzituko zukeela, ez? Baina gero bebai, men jakin ja zenolako akordioak dituzten bai EAJ eta PSE, zentzua dauko, ez? Azkenean hortu zarrek ezatia, ez duela, ez? Feijóoren investidura bat babestuko, ez? Eta faltetan jako 5 diputatu, ez dut uste lortuko duenik. Gero beste aldian dauz, Pedro Sánchez lortuko dagoen ala ez, ze badaz PSOEko kide asko, ez da zela bat ere posik, ez? Amnistia lege supuesta horrekin, ez? Orduan, lan zaila dago eta zuk esan duzu moduan, ez tepe laburrean, ez da zer lortuko dan. Bintzat Feijóo ez da izango presidente, baina behar bada Pedro Sánchez ere ez dakit. Ikusiko dugu, jarraitu bai. PP eta PSOEren arteko akordioari dagokienez, proposatzen dutenek, esaten dira vieja guardia direlakoak, ez dakit zehazkin nun bizi diren, ze 80ko hamarkadatik, bai ze señor González horretatik, noiz egon da PP PSOEri bere sustengua emoten. Ez da inoiz gertatu, ez Azmarrekin, ez Rajoyrekin, Pablo Casadorekin, ez decir, eta hori ez da gertatu. Eta kontrakoa, gogoratu azken aldian PSOEk bere boskak emon zionean Rajoyri nola amaitu zen Alderdi Sozialista eta zer gertatu zen. Pedro Sánchezek irabazi zuela oso modu lasaia eta holgura handiarekin. Beraz, PP eta PSOE kimera hori, da kimera bat, eta bakarrik balio du PP modu moderatu batean orkesteko, dakigunean PP momentu honetan dagoela guztiz eskumara mugituta eta guztiz ayusismo politiko baten baitan. Rajoy egonda, Feijóo egonda edo Pablo Casado egonda. Ortuzarra ipatu duzu lehen Maialen, izan ere atzo Ortuzarrek EITB-en adierazi zuen investidura lortzeko lan egiteko unea dela eta investidura zarago edo legegintzaldiaz hitz egin behar dutela Sánchezekin, bere kortea jarriko dugu eta oin helduko diogu. Investidura ondo dago Sánchezentzako, baina guretzat importantena da legislatura, zertarako erabiliko dugu legislatura hori, ze arazoak gainditzeko, ze neurriak hartzeko. Legegintzaldia aipatu du eta hainbatean berri ere autogobernu hori erdigunean jartzen du. Urkulluko osteguneko bilkuran bere diskurtsoan zati handi bat hartu zuen autogobernuak, ez dakite nabaritzen duzuen EAJ eta PSeren artean tentsioa edo talkaren bat. Bai, behar bada bai, ez, eta handuezak gaur esan dau, EAJ ez dagoela ohituta, ez kritikaz entzuteari, ez, eta azkenean zure gobernukidek hori ezatea, behar bada deserosotasuna ekartzen dio EAJ-ari, eta normala da, ez, azkenean ikusita, ez, zenolako emaitzak izan dituzten azkenengo hauteskundetan, nik ulertzen dut, ez, autogobernuaren karta erabiltzea, ez dakit, kanpaina, prekampaina, ezke ja, dana da kanpaina bat, ez, kanpaina politiko bat, ez, eta azkenean, nire ustez, horrekin saiatuko dira botoak bere ganatzen, ez, orain, justo azte honetan da alderdi eguna, ez? Hasi die ja sare sozialetan euren kanpaina
botatzen eta saiatuko dira. Ze azkenean ze pasau da, EAJaren botante askok oso nagusiak dira, hortaz gazteen artean bai saiatuko dira, ez, hori bere ganatzen eta aukera ona da autogobernuaren karta erabiltzea. EAJaren bozkatzaileak beti izan dira oso nagusiak eta hauteskundeak pasat ala oraindik ere gobernuan mantendu dira, hori ere kontuan hartu behar dugu. EAJaren eta PSeren arteko harreman ez da ona. Ez da ona, eta nabaria da, ez da ona Eusko Jaurlaritzan, ez da ona diputazioetan, ez da ona hiriburuetan, ez da ona herrietan, ez da ona. Eta hori, inkluso Madrilen ez da ona. Baina beharrezkoak dira bata bestearentzat. Eta hori, da patrimonio konvenientzia bat. Eta holan da, ze gainera eskerremanak bereziki txarrak dira, eta handizarena da adibide bat. Gero dago ere, hori, berriz ere performance politiko horiek hauteskundei begira ez gara gauza bardin, eta desberdintzeko haien artean, baina bueno. Pedro Sánchezen estrategia Euskal Herriarekiko oso argia da. Edo PSOE, edo ezer eza. Eta hor, egia da, Pedro Sánchezeko oso ondo egin duela harrapatzeko bai EH Bilduren eta bai PNV-ren bozkak. Kataluniako dinamika desberdina da. Eta hori izango du arazoa edo konplexutasuna. Baina badaki PNV-ren eta EH Bilduren bozkak badituela, beraz, hori ez da asko esfortzatuko. Inkluso ikusi genuen nola Ortuzarrek egin dizkion, Euskal Herria Jeltzaleak, nola egiteko kapote batzuk eman dizkio soeri Puigdemontekin, konbentzio konstituzional horrekin, beraz, hor harreman, interes harremana, politikan dana da interes harremana, baina interes harremana hobetze aldera, nik uste dut pausoak emoten direla, baina gero datoran dueza eta batean berriz ere kontrakoa gertatzen da. EAJaren logika nik jarriko nuke atzoko inkestaren logikan. Atzoko inkestak oso argia izan zen. Dago arrisku bat EAJarentzat, eta da, gutxienez parlamentari zenbakietan EH Bildu aurretik geratzea. Bereziki, Gipuzkoan esango daukaten desberdintasunaren arira. Eta zer egin du EAJ? Autogobernua eta euskara. Eta hori Urkulluk esan zuen, autogobernu eta euskara. Gipuzkoa, autogobernu eta euskara. Gipuzkoa, autogobernu eta euskara. Eta hori izango da jokua, ezta? Eta hau kanpaina, zeuk esan duzuna, kanpaina etengabea da, daroa holan izaten ez dakit jazen bate urte edo hamarka da, eta zentzu horretan irakurri behar da. Pedro Sánchez zibernen zaio zer eztabaidatuko dan zera legengiltzaldi horretan. Inporta zaio, gobernura heltza eta gero ja, gerokoak. Argi dago, lurraldetasuna garrantzia izango duela, eta atzo Otegik ere argia diosi zuen gobernu aurreakoiaren alde egingo zuela, eta eztabaida, Espainia markatu, eztabaida zentrala izango denez autogobernu edo lurraldetasun hori, manifestazio nazionala deitu zuen, iragarri zuen azaroaren 18irako, Otegiren kortea jarriko dugu eta oin egingo dugu bere balorazioa. Azken urteetan, Euskal Herria Bilduk azaroaren 20ko inguruko data horretan manifestazio nazional bat burutu egiten du Bilboko kaleetan, eta gaurko egunean ere bai, argi ikusiz, oraindik gainera agian garrantzia handiagoa duela kaleak eta kaleetan egotea Euskal Herritarrei gonbidapen bat eginez, kaleak bereak egiteko, datorren azaroaren 18an manifestazio nazional bat burutzea erabaki dugu gaurko mahai politiko honetan. Bueno, Urkulluk autogobernua, Otegik lurraldasunaren inguruan hitz egin du, ez dakit zer duzuen nabarmentzeko edo. Nik espero nauen, zer esatia, ze azkenean, hasiera baten babesa eman zotzan Pedro Sánchezi, ez erren truke, ez? Orain esan dau, ez erren truke ez dala izango, ez? Eta, manifestazioa plazaratu egin dau. Egia da, behar bada orain ez erren truke edo babesa emango dala, baina horrek ez dago esan nahi, ez? EH Bilduk ez dagoela ez lortuko edo, lortu nahi izango duela, ez? Eta hori dana jarrita hauteskunde autonomikoi begira, ez? Eta zuka izan dozu moduan. Inkestak argitaratu dira, ez? Eta egia da Gipuzkoan EH Bilduk pisu
geroz eta gehiago daukola, ez? Ez dakit behar bada, justo hauteskunde edo municipalak irabazi duen lekutan, behar bada horrek pixua galtzen eragingo die. Ze askotan oso zaila da justo boterean mantentzea eta boterean gero bai berriz botoak irabazten jartzea, ez? Azkenean boterea asko pisatzen dago eta kaltetzen dago batzutan, ez? Hori mantentzen baldin badau eta kanpaina ona egiten baldin badau, behar bada ikusi genezake, ez? Otegi edo, izango dan kandidatu horrek irabazten, gero beste gauza bada lehendakarizatea, zer badakigu hemen PSE eta EAJ asko konbenizaiela bere akordioak berriztea, ez? Baina behintzat irudi hori daukie, ez? Eta bide honetik doiaz. Bai, ezin dugu esan dezakegu. Baina ez dut uste Bilduren sustengoa Pedro Sánchezi darra eserren truke. Dauka hipotesi oso potente bate atzean, eta da Otegik asko errepikatzen duen aukera leiho hori irekita mantentzea. Kontua da, aukera leiho hori irekita mantentzea zertarako, eta argi izan dute lurraldetasuna. Baina horretarako Bilduren boskak nolabait koordinatu beharko dira barriz ere, bai RC-rekin, bai Benegarekin, bai Txuntzekin, eta ikusiko dugu zein punturaino EAJ joku horretan ere saltu nahi dan. Hau da, aukera Sánchez da, bai, Sánchez permeableagoa izan alda, esan daiteke, beste aukera, noski beste aukera baino. Espero genuen horreako manifestazio bat deitzea, baina nik uste dute aurten dagoela desberdintasun txiki bat, urtero deitu duten manifestazio hori nolabait zan, muskuloa erakusteko aukera bat eta elkar ikusteko aukera bat eta holan ere saltzen zuen egin baten Bilduk, eta orain gontan badauka eduki zatz bat, eta da lurraldetasunaren meloia irekitzea. Eta lurraldetasunaren meloia irekitzeak baditu eragina bai Madrilen, baina bai bereziki EAen. Nun dago estatus berriaren inguruko eztabaida akordioak eta kajoi baten, Urkulluk kajoi baten hor dezitugun. Orain igual momentua da kajoi horretatik ateratzeko hauteskundei begira, baino herri gisa edo komunitate autonomo hornetan etorriko direnak eztabaidatzeko barriro ere eta por fin erabaki batzuk hartzeko horren inguruan. Lehen entzun ditugu Ortuzarren adierazpen batzuk, atzo esandakoak Radio Euskadin, eta hori ez gain, baita ere, esan zuen, Urkullu indartsu ikusten duela, hori aurreatu zuen, gehiagizkoa izango litzatekeela, bera, laugarrenez presidente bezala aurkeztea, eaietako presidente gisa, ez dakit, batetik hori, nola ikusten duzue Urkullu, hauteskunde hauetan ikusten duzuen berriz ere bere burua aurkezten, edo eta gero Ortuzarrek iragarri zuena? Urkullu ez jartzea behar bada arriskutsua izango litzateke, baina Urkullu jartzea, bai jakina, zenolako gestioa izan duten korrupzioarekin, osakidetzarekin, eta hainbat arazoekin, ez? Bebaiztak igual beste aurpegi berri bat jartzea, freskotasun puntxu bat emango da, baina zein jarriko dago. Sagardu, imagina, oso zaila da ikustea, ez? Baina Ortuzar esan daukantera oso handia dutela, ez dakit, behar bada, saiatuko dira, ez? Ez dakit, ez daukot idei. Arazo bat dago Euskal Herri Jeltzalean eta da Bizkai zentrismo hori, mundu guztia da bizkaitarra. Eta nik uste dut hor arazo bat daukatela, eta nik uste dut hortik datorrela ere bere nolabaiteko adierazpen horiek. Esan du kantera, bueno, gero beste arazo bat dago, bai EAJ-an, bai Bildun planteatzen danean, edo Urkullu, edo Arnaldo Otegi izango direla, eta da biek amaituko luketela bere agintaldia ia 70 urtekin. Hor, errebo arazo hori ez da alderdiena, ere da herri gisa, igual, buelta bat eman diogu horrako kontuei. Eta gero EAJ-ara begiraz, igual Euskal Herria Bildun ez dagoen beste arazorik batean agertzeko pertsona bat
edo profil bat, ja ikusi genuen ez da Laura Mintegirekin, Maialen Iriarterekin, nola Bildu oso permeablea da haien basetatik eta haien inguruan dagoen jendea hartzeko eta lehen lerora eramateko. Eta gainera ikusi genuen justu bi kasu hauetan nola oso modu efektiboan egin zuten. Baina EAJ-ri ez zaio hori asko gustatzen. Batean ez ditu ataratzen horrelako esperimentu arraroak. Eta, klaro, azten zera begiratzen ingurura, eta Urkullu ez dan beste profilik, ez daude. Josu Erkoreka zegoen listaetan, bere garaian nagusi giratu da baitere, Arantza Tapia ere asko entzun da profil oso zehatza dauka, lan gatazka askotan ere erdigunean kokatu da, edade aldetik ere, jende oso nagusi arengana joaten ari gara, Kartzoren izena zegoen bere garaian ere mai gainean, harremana gaur egungo lehendakariarekin ez da oso ona komentatzen omen da. Beraz, kantera handia omen daukate, baina haien ez daukate kantera hori prest hauteskundea guetarako. Ikusi dugu zera agitzen duten. Zentzurretan EAJ nahiko alderdi sensatua baino lasaia da, ez ditu gauza arraroak egingo bat batean, baina aldaketaren bat egon beharko da. Eta ez dakigu zehazkin hundik etorriko da. Gipuzkoatik segurenik, agian Aragatik, baina ikusiko dugu nola ordenatzen dan puzzlea guztia. Ikusiko dugu orduan, denbora barik gelditu gara, orduan, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Eneko Ander Romero gurekin izatagatik. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin Carolina Suarez lankideak gidota. Orain arte.